Aitziber Salinas, kaixo egunon. Kaixo egunon. Eusko ikaskuntzatik 15ean behin etortze zaigu bisitan, Aitziber gonbidatua hartuta, eta gaur Euskal Herriko Unibertsitateko historia irakaslea eta Eusko ikaskuntzako kidea gonbidatu duzu. Álvaro Aragon Ruano, kaixo egunon. Kaixo egunon. Ondo? Bai, hementxe, pozik. Bueno, Donostian ekin diogu gaurko saioari eta Donostian segiko dugu. Donostiako historia lantzen duen Doktor Kamino taldea eta liburutegia ezagutzeko asmotan gara. Eta ezagutu dezagun lehendabizi taldearen historia, Arantxa, konta iguzu? Bueno, laburra egingo dugu historia. Doktor Kamino taldea 1976an sortu zen ofizialki, naiz eta 74ko Real Sociedad de Amigos del País erakundeak eman zuen onarpena talde hori sortzeko. Zergatik eta nola sortu zen talde hori? Donostian bazelako ordurako mugimendu kultural bat hiria errezuteneko urte-urren ospakizunetatik sortua. Deno gogoratuko duzue 1813an errezutela Donostia. Sortzaileen artean izen bat aipatu beharko balitz, Jose Ignacio Telletxea Idigoras izango litzateke, historialaria bera, teologo eta apeza. 20. mendean, Espainian izan zen historiagilerik garrantzitsuenetako bat. Bera izan zen Doktor Kamino taldearen alma materra esan dezakegu. Eta hasiera batean, San Telmo Museoan kokatua zen taldea, eta gero bai taldea eta baita bere ondarea ere abuztuaren 31 kaleko 36. zenbakira pasa ziren, eta 1973tik hortxe dago kokatua gaur egun ezaguna dugun Doktor Kamino liburutegia ere. Donostia eta Gipuzkoako historiari buruzko 14.000 liburu eta dokumentutik gora dituzte liburutegi horretan, hori da Doktor Kamino taldearen ondarerik handienetako bat, eta bereziki 19. mendeko Donostiaren historia eta 20. mendeko Gipuzkoako historia biltzen dituen liburu eta dokumentuak daude bertan, ikertzaile eta publikoaren eskuetan guztiak. Aitziber, eta merezi du bisitatxoa, ezta? Noski, merezi du bisitatxoa, are gehiago gida on batekin, ez baita erraza, horre zer aurkitzea. Álvaro badaki ondo zer aurki daiteken Doktor Kaminon bertan, ez da? Bai, egia esan, historialari asko ibili hor, eta, bueno, referentzi bada, noski. Ze hor aurkitu ditzakezu, bueno, aipatu zute ez, Gipuzkoa edo Donostiako historiaren libura, baina baita badaude adibidez, ingelesko 19. mendeko dokumentuak eta liburuak, eta bueno, baita 17. mendeko eskuskribuak eta liburuak, bai. Eta Doktor Kamino esan ez ari gara baino nortzen, Doktor Kamino? Bueno, bere izena zen Juan Antonio Kamino eta Orella, eta bera, bueno, jaio zen 1754an eta hiltza, bueno, Donostian, eta hiltzan Lugon, 1819 urtean. Apaiza zen, teologoa, bueno, ikasi zuen Iruñan, baita Santiago de Compostelan ere, zuzenbide kanonikoa eta zibila, eta, bueno, bereziki esautzen dugu, Donostiko historia batek burutu zuelako. Gehien bat, aukera izan zuen Donostiko artxiboa ikusteko eta eskuan izateko erre baino lehen, eta agian hori da berezitasun handiena, ezta? Beak aukera izan zuela artxibo aberats hori eskutartean izateko. Eta horregatik aitortza. Eta taldea sortu zenean, 1976 urte hartan, zergatik sortu zuten taldea? Ze premia ikusi zuten? Hain zuzen ere hori da berezitasuna. Donostia, bueno, historia aberatsa izan du, baina tamalez 1813an bere udal artxiboa erreintzan. Eta orduan, bere historiaren zati handido bat, galdutzat jo dezakegu. Orduan, talde hau sortu zen, nolabait historia hori berreskuratzeko. Beste bire batzuetatik, eta beste artxiboetako dokumentazioa bilduz, nolabait berreskuratu, ez, hiriaren memoria edo. Horra ipatu behar baita, Eusko Ikaskuntzaren legez kanpo egote hori eta hutsune bat betetzeko asmotan ere izan zela. Hori da, bai, kuriosoa da, ze Eusko Ikaskuntzari 1936an, bueno, debekatu zioten bere jarduera, pixka proskrito modu ibili izan, baina, kuriosidadez, Doktor Kamino erakundeai, bueno, biria eman zitzaion, zesiken sartuta egontzan, eta inkluso euskeraz publikatzea ere utzi zioten. Horre, bueno, garai hartako pertsonaiek edo izango zuten eragina eta indarra, eta, bueno, horregatikan utzi zitzaien.
Eta Eusko Ikaskuntzak egin ezin zuenak, ba, Doktor Camino egiten saiatu zen. Berezia bai. Gainera, esan behar dugu, berezia dela Donostiak berak horrelako erakunde bat edukitzea, ez da? Txikia delako, ez duelako... Bai, hiri txikia da, baina nik uste dute historia handia izan duela. Ze itxaskaia izan da, harreman ikaragarriak izan ditu merkataritza mailan mundu osoarekin, politika mailan ere, pentsa Donostia Frantziarekin mugan zeola, eta orduan, Espainiaren atea zela. Orduan beti izan du, historia zabala, ez da? Eta horrexegatik nik uste dute, hauek ikusita behar hori, bildu ziela, helburu batzuk ezarri zituztela, nolabait memori hori berreskuratzeko. Esan du Arantxak hasieran 1973an San Telmon kokatu zirela. Nolako martxa zeukan orduan taldeak? Bueno, gauza da, pixkat 1813ko urte hurren horrekin, 100 urte egin zitunean, ja saiakera batzuk egon zian. Incluso bazeon talde bat, Carmelo Etxegarairen omenez, baina azkenean etzan atera. Eta berriro 150 urte ospatu zienean, erreketaz, bilduintzian, eta sortu zuten talde hori. Hasiera batean, esan dezuten bezala, San Telmon kokatu zen, baina gero, Donostiko garai hartako udal, edo, Caja de Ahorros Municipal, edo, babesa ekonomiko bamantzion. Tarrekaxegatik aldatu intzian, eta hortik aurrera talde hori indarrakin nahitu zen. Ze helburuen artean, historia, esposaketak, erakusketak, eta baita liburutegi hori, ez da. 14.000 dokumentutik gora esan dugu. Digitalizatuta edo nola da momentu enten? Gehien batzuk daude digitalizatutak, baina gehientsuenak bertan... Paperean. Bai, paperean, eta bertan behiratu behar dira, eta kontsultatu behar dira, bai. Eta taldearen sorreraz ari garenez aipatu dugu hor Jose Ignacio Telletxearen izena, ez dakit, bera izan zen, ez? Pixka bat talde hau bultza zuena eta bideratzailea. Bea izan zen. Bea pertsona oso aktiboa zen, aipatu duzun bezala, teologoa, paisa, historialaria, egia esan hilarte, 11 saltxetan ibili da, eta, bea izan da pixkat erreferente Donostiko eta Gipuzkoako historian. Pena da, kuriosa da, ez daka ez da kale bat ere. Eta, nik uste dute merezi duela, ez? Pertsonai oso, eskuntza maila handikoa zen, oso jakintxua, eta agian etzaio behartzuen errekonozimendua egin. Eta orain, Doktor Camino liburutegi honetan, dauden dokumentuekin esan dezakegu garai bateko Donostiako artxiboaren ordezko izango litzatekela, ala gehiegi esatea da, Álvaro? Agian gehiegi esatea da, laguntzen du, hori egia da, baina pentsatu behar dugu ere Donostiko historia, pixkate barreiatua da bilela, estatuko artxiboetan, Gipuzkoako artxiboetan bertan, bai, gehien bat, inkluso kanpoko artxiboetan ere. Salamankakoan ere, bai. Salamankakoan, Frantzian ere, gauza asko daude, bai. Hori esatea nik ustut gehiago dela esatea, baina bai, laguntzen du pilo bat, laguntzen du, referentzia da. Lehen esan dugu, ez, Doktor Camino liburutegia dela, ez dakit, laberinto baten modukoa, ez, eta hobe dela gidari batekin joatea. Ara joan eta ze aurkituko genuke? Seguruan lan asko induzula, ongi zautuko duzula. Sartzen zeanian ikusten dituzu olako vitrina batzuk, mail batzuk, eta askotan egoten dira ikaslik eta bertan ikasten. Baina gero, ikerlarik eta normalean aukera dakate, katalogo bat badagoan, eta liburu zarrak eta berriak eskatzeko aukera dago. Dakate fondo berezi bat, eta hori da Serapio Mujika. Eta da Donostiko historiari eta Gipuzkoako historiari buruzko fondo berezi bat. Agian aberatsenetako bat, hemen gure artien. Agarkari bat ere ateratze duzu, Boletín de Estudios Históricos sobre San Sebastián. Horri eusten dio, Doktor Camino taldeak, ez? Azkena izan da 74. alea,
Eta, bueno, ematen du eusten diotela. Zailtasunak egon dira, noski, dakizuten moduan atzetik kutxa zegon bere garaian, geho kutxa Dirua bakera. tartean, ez? Hoi da, pasazenean, bueno, garai batean indarra handia zuten, ze monografiak ere publikatzen zituzten. Baina, karo, diru xoesaren kontua dela eta, gauza momentuz behintzat murriztu eginda boletinera. Esaten dute eta ematen du Kutxabanken obra sozialaren helburua dela nolait hori mantentzea urte askotarako, eta agian gauzak hobetzen badia ere berriro monografietara pasatzea. Berezia da, ez da, Albaro, horrelako talde espezializatu bat, horrelako pertsona espezializatu bat, Juan Ignacio Teitxe Idigoraz bezalakoa, hain lan mardula egina, eta jendeak donostiarrek ezagutzen aldute lan hau. Bai, egia sa, mina hori nik uste dut historialariok dakagun arazetako bada. Askotan nik ere, bueno, horri asko, buelta asko eman dizkiot, eta, bueno, guk ere saiatzen gea, ez, unibertsitatean aritzen geana, nolabait jendeari ere larazten, edo pixkate gizartiratzen, ez? Bai, divulgazio lana, ez? Bai, akaso historialariarentzat sari honena izan liteke jendeak bere izena gogoratu baino, berak azaleratutako historioien berri izatea. Bai, nik uste dute, Teietxeak utzi digun ondare handiena dira bere obrak. 11 gauza ditu idatziak, eta nik uste dute referentzia diela gaur egun. Gu histori txikiren bat entzuteko irrikitan jarri gaituzu, ze hainbeste papel eta dokumenturen artean, urte batzuk eskaini beharko genioke, guztiak arakatuta bat aukeratzeari, baina zuk izango duzu zure kutxunen bat? Bueno, Donostiaren inguruan agian gertutasunangatik, esango nuke 1813 hori, ez, dela pixka bate erreferentzia, ziaro aldatu zuen hiriaren historia. Ze orduz geroztik nolabait hiriari buelta eman zitzaion, 1876an edo arresiak botazian, eta nolabait berrikuntza bat etorri izan, ez, hirian. Ta nik uste dut gaur egun ezagutzen dugun Donostia, gertakari hori gabe ez genukela ulertuko. Giltzarri izan zen hori, eta gero horren ondoren berrera ikuntzan izan zuten ikuspegia. Bai, ze ordura arte esan dezakegu Donostia izan zala merkataritza kai aparte, ere gotorleku bat. Ze justu mugantzeon, eta bueno, Frantziarekiko harremanak ikusita beti ez, gatazkatsuak izan zian, eta hortik aurrera berriz, nolabait, bilakara dela eta hiria merkataritza eta batez ere turismoan oinarrituko da, bai. Eta hiriburua ere, ze geoztik ere Leian Tolosarekin, baina azkenian Gipuzkoako hiriburua bilakatu zen. Horrelako historiak entzun eta bakarren bati sortu baldin bazaio Doktor Kaminora joan, eta lehen esan dugu ikerlari naiz publikoarentzat zabali dagoen liburutegi badela, ez? Joan daiteke eta inongo arazo hori gabe arakatu ditzake hango dokumentuak eta han bertatik irten gabe eta hori dena, baina ez? Bai, maila guztiko liburuak daude, ez daude bakarrik liburu zientifikoak, baita divulgatiboak. Ze bere garaian ere Doktor Kamino erakundea hortan ere saiatu zen. Hau da, nolabait ezagupen historiko horiek ere gizarteratzen. Eta orduan, daude maila guztiko dokumentuak eta liburuak. Bai liburu zientifikoak eta baita divulgatiboak ere. Abuztuaren 31 kalean, 36 bebarruan hortaz. Hortxe, bai. Álvaro Aragon Ruano Euskal Herriko Unibertsitateko historia irakaslea eta Eusko Ikaskuntzako kidea, eskerrik asko, jakituria guzti ontarako atea begien aurrean jartzagatik. Mi esker zuei gonbidatzagatik, eta horrengo arte. Eta Itziber Salinas 15 egun barru berriz ere horrelako beste proposamen interesante batekin. Hemen izango gara.